Ze egoeratan gaude? Gizabile nola aurkitzen da? Nik nire bizile damakit ulertu nahien ze gertatzen zaidan. Eta egun hauetan lagun gehiago gino naiz, benetan ingurugu esan ditzetutena, naiz de ez zautu, baina elkartu ginen atzore batzuk eta bideotxo bat eiteko gogoa piztu zat. Eta da, ze goera aigea bizitzen. Ze gerta da, ze gerta zaio gizagilei. Hau ez da sinistu berriken, gehiago da, sinistuta joka ezkio kontu hauekin, eosi kontu egin bezala, kontu danak larraio bihurtzea. Ni uste hor ere ikasi berdeula, lasaitasuna, egizaldia, izetia, gizatasunez jokatzea. Horiek ematen gaituzte benetan aurkitzea, alde batetik nola ulertua, gizadile gertatzea egonak, bizitza behar nola ulertu, eta guzti horrek ematen gaitu egoera askoz ez hobe batea, bakoitze. Bakoitzen bate gaitu, ulermen horta inguratzean neurrien zetipen hobe batzutan bizitzea. Guzti hau esaten dute eta netzatere ala da. Okerretik ezin dela ikusi. Baizik eta ikus dezakegule bakarrik zuzenetik, zezan nahi du. Egi bile eta ongi izate baten bile benetan aurrez aurre dabilena jabetzen da egun ematen, horretxek ematen dule ondo sentitzea. Eta oker dabilenak eta okerrin ez da ohartzen, ez gira ohartzen, hola jardun izin deunien, eta jarduten deunien, ez gira ohartzen gehoa egala sortzen gure ondo eza. Bakoitzena eta guztiena. Guztiena ondo ez hori. Orduan, dakegun gaitze, gizateren da, gizateri bihurtute gaudela. Eta guzti hori nik lotzen dut, esango nuke non ikus dezakegu hori. Eta lotzen dut hizkuntziekin. Hizkuntzie gizakion arteko guztile, ulermen guztile sortzeko da hizkuntzie. Tresna hori da hizkuntzie. Hizkuntzie ez dugu ikusten, idatzte dunin ikuste dugu nola doinu horiek nola jokatzen duten eta hortxe barrun bizigea, bizi guztile bizi dugu hitzen buruz hartu duen guzti horrekin, sortu dugu ikuskera bat bakoitzek, eta ikuskera horrekin egia jokatzen gauze guztiletan bizitzen. Eta ikuskera hori, tresna hori, bezala, daude aldatuta. Bi joera daude. Bat pentsatzi okerretiken gatozela, alegile antzinako gizonak, gizon emakume, gizakile, antzinako gizakile, oker baten zetorrela, pizti baten moguen, egon gehala, beti, eta ontsi iritsi gehala evoluzio izaten hori ez, aurreraka guzela, hortan sinisten dutenak burubelarri, eta beste batzuk esaten dutena ez, nik izan dutan aurrez ez, beherakada bat izan da gaude, gizaki moguen, gizarte eta gizatasunien ez gea iristen gutxiengo batea.
esan da, harrapakaria elkarren hartin, eta gehiago da, betu ze gerrate dauden, hor mundun zier, eta geure ingurun izan ditugunek. Orduan, bi antzeinako hori nola izan zen, paradisua esaten da, batzuk, eta beste izaten dute, evoluzioan gatoz, eta paradisu handutena dakeune, ontxe egiten egia, eta etorkizunin egingo deu, hobe beharrezko jardun honetan, eta, bueno, segizu egiten esan dagoe, guk konponduko deu, horrekin bizigia, jauntxuk egin bizigia, eta morrontzan. Eta berez gu gea beste hori. Eta nola ikus dezakegu beste gizaki oso hori gehala, izin ginela garai baten, eta oin ere izan ero iritsi gaitezke hori bizitzera, horretaz jabetzera. Hortantxe ikus dezakegu euskeria. Hizkuntzi tresna hori, dana ez, gure arteko osatzeko, euskerik erakusten duna da, batakoz beste baten dagoela guztiz osatuta, eta hori ikusteko zientzile beha erabili leiteke, zer da zientzile? Bada, konparaketakin eta batakoz besteak ikusi, eta atera, ze ikusten nahian hori. Agian, ikusten nahian horrek, adierazten dizkigu osotasun bat beak. Ez, eta konparaketa hortan ikus dezakegu beste hizkuntzak diela, adabakiz jositakoak, ez? Handik amendik pusketak osatuta eta beste eginda. Baina, bueno, esan duen oker honetan, gizakile bizian oker honetan, ez dilo ahola ondirik eta jaraman ondirik egiten horri, ez? Darabilgun tresna horri baizik eta tresna horren bitartez agertzen aigean horretan itxutute biziga. Ez gehiago hartzen, oparotasuna ez dela dirua izatea baizik eta oparotasun hortan sentitzea. Eta orduan, batakoz beste horretan galduta gaude, kanpoa ikierarri. Eta zaila da, guzti hau agertzea, bakoitzek hartu dituguleko joera batzutan bizitzi, egokitu da keu ikuskera bat, menpekotasun batzuk, egile esan da, menpekotasun horietatik garbitzen guen neurrien, juten geha, elkarren ganako guztietaz gehiago jabetzen, eta jakiturien aurrera egiten. Eta euskaldunok badugu zana, eta hor da geure hizkuntzie, eta hemen ez dago ezerre alperrik. Berduna da bide hori egin, benetan egibile eta ikusie nordu ikusten aurretik, eta bizilege horietan sartu, bakutzen bizitza izan dadin bere doaien adierazgarri edo dena askoz ez bizi oparo bat izateko bidean guztiontzako oparotasun hori aurkitzeko. Nik uste ez dakit izatuko den, baina orain mundu guztia zautzen gara. Eta horretxeatik aida gertatzen hobe beharrez honetan, ez, bazer eta da askatasun, adierazteko askatasune, ibiltzeko askatasune, dana murrizten hasi dira, kezka geralako gizakiok eta goien inderra hartuta da, guzti gehiengoen inderra hartuta haidinak hor goienez, dana zuzendu nahien, horiek kezka handile dutelako asko dagoela galtzeko, eta horretaz ia
askatasunek eta edabidiek eta dana haidie isten. Eta garai larregi datozte, oso larregi, bi aldetatik, batetik kate motzin ipiniko dituztelako, eta bi asko itxu bizi dilako, eta begilek zabaltzeko, edo ohartzen dienien zertan dabiltzen, zenei jarraitzen ari dien ohartzen dienien, agian nahiko berandu izango galako, eta buelta emate hori kostatzea lako bizi honetan. Urrun jute malimaga lokatzetan, bueltatzie luzeo da. Eta bide honetan, urrun jungea. Bakuni da bizi honetan ez sinistia. Bizitza ez dala zuzena pentsatzea. Eta bizien aurrien babestu berra dakeula. Eta guztiz alderantziz da. Eta nahiz gehiago luzeko, baina jardun honek egiten duna da, bat garbitu hasi, osa hasi eta herria osatzen lagundu. Ikusiko da, bidin, hemen gaude.